Ziurgabetasuna da, maiatzaren lehenaren atarian, euskal langileriaren bizitzak ardazten dituen sentipena. Nazioarteko egoerak, gerra imperialistek eta oro har, oldarraldi autoritarioak, are ezegonkorragoak egin dituzte euskal herritarren gehiengoaren bizitzak. Neoliberalismoaren porrotak hautsitako kontratu sozialak ondorio nabariak ditu langileongan. Gaur egun, ez da nahikoa enplegu bat izatea, bizitza duin bat ziurtatzeko. Bizitzaren garestitzea, soldata prekarioak, etxe bizitza eskuratzeko zailtasunak edota kontziliaziorako mugak eguneroko errealitatea dira. Gutxi batzuek irabazi errekorrak izaten jarraitzen duten bitartean. Kezkagarria da oso, gainera, gure herriak bizi duen desindustrializazio prozesua. Kanpo faktoreek, Trump bezalako agintarien aldebakarreko erabakiek edota Europar Batasunaren noraezak, baina bereziki euskal instituzioek urteetan garatu ez duten politika industrialak modu nabarian mugatu dituzte herri honen eta bertako jardun produktiboaren potentzialtasuna. Ezin aipatu gabe utzi, gainera, badela oraindik ere lanean bizitza galtzen duenik. Eta hori, 2026 urtean, hautsak arrotu beharko lituzkeen lehen mailako arazoa da. Gutxiegi salatzen da, aurreko urtean, 84 izan zirela Euskal Herrian, beren lanpostuetan bizitza galdu zuten herritarrak. Eta aurten, dagoeneko 24 dira. Azkena, gaur bertan, Zamudion. Guztiok interpelatzen gaituen izurria da, eta lehentasunez konpondu beharrekoa. Deskribatutako egoera gordinak etxipena sortzen du, eta ulergarria da jendartearen gehiengo zabal batek hori sentitzea. Baina gizarte eredu, justu eta berdinzale bat helburu dugunok, esperantzari bidea irekitzeko ardura dugu. EH Bilduk horretarako deia egin nahi du, maiatzaren lehenean, konbentzituta bai kaude, Euskal Herrian badirela baldintza politiko, sozial, sindikal eta ekonomikoak langileriaren bizitzak nabarmen hobetzeko. Euskal Herrian posible da gutxieneko soldata propioa lortzea. Posible den bezala, berrindustrializazioa, egungo erronka ekologikoen eta transformazio digitalaren koordenatuetan garatzea. Posible da politika publiko ausartak egitea, zaintzaren krisiari zein etxebizitza larrialdiari aurre egiteko. Finean, ezinezkoa dirudien arren, konbentzituta gaude posible dela. Eta gaur, ezkerreko subiranismoak aukera erreal horren alde aldarria egin nahi du, esperantzarako deia. Baliatu ditzagun, herri honetan dauden gehiengoak eta ditugun gaitasun politikoak, ez nahikoak izan arren mespretsatu behar ez genituzkeenak, gizarte berdinzale eta justuago baten alde egiteko, aberastasuna banatzeko eta bizitzaren garestitzeari aurre egiteko. Euskal Herrian posible da, eta posible egingo dugu. Horregatik eta horretarako, eta testuinguru honetan, inoiz baino beharrezkoagoa da langile eta herri sektoreok antolatzea, mobilizatzea eta borrokatzea. Eskubideak, lan eta bizi baldintza duinak, eta herri honen etorkizuna ez dira bakarrik instituzioetatik bermatuko. Kalean, lantokietan eta auzoetan aktibatutako gehiengo sozialaren indarretik ere eraikiko dira. Horregatik, EH Bilduk dei egiten dio euskal gizarteari maiatzaren leheneko mobilizazioetan parte har dezan, esperantza antolatu eta aldaketa posible egiteko. Eskualde industriala izan da joan den mende erdialdetik ona, eta industriak sortutako enpleguak ongizatea eta garapena ekarri die gure udalerri zein herritarrei. Gaur egungo testuinguruan ordea, lehen aipatutako ziurgabetasunak, beste herrialde batzuetako produktuekiko lehia desorekatuak, lehen gaien eta energiaren garestitzeak eta inbertsio funtzen etekin gozeak, desindustrializazio eta deslokalizazio arriskua ekarri dute Euskal Herrira. Guzti honetaz asko dakigu Aiaraldean eta Laudion. Ugariak izan dira azken urteotan pairatutako itxierak, gatazkak eta mehatxuak.
Balbospain, Tubacex, Glavista, Guardian, Maderas de Iodio edo Tubos Reunidos. Gure herriaren desindustrializazio mehatxua errealitate bat dela erakusten duen adibide argia da Aiaraldea. Merkatu logikaren eta politika neoliberalen porrotaren lekuko bizi gara. Txanponaren beste aldean, ordea, langile borrokaren eta herritarren elkartasunaren erakusle ere bada gure eskualdea. Inplikazioak eta elkartasunak merezi dutela eta fruituak ematen dituztela frogatzen duen eredu argia. Horregatik guztiagatik, agerikoa da Euskal Herriak politika industrial berritzaile eta eraginkorrak behar dituela eremu publikotik esku hartzea, norabidetzea eta apostu estrategikoak egitea ezinbestekoa zaigu garaiotan. Maiatzaren lehen honetan, EH Bilduk eskerrak eman nahi dizkie Aiaraldeko langile eta herritarrei, egoera oso zaien aurrean eredugarri izateagatik. Aldi berean, herri industriala izaten jarraitzeko apostu irmoa berresten dugu. Gure herriak, 21. mendeko erronka eta beharrekin lerrokatutako eraldaketa industriala behar du. Langile eta herritarren ongizatea lehen lerroan jarriko duen industria eredu berri baten aldekoak gara. Eremu publikotik sustatutako egitasmo eraldatzaileetan oinarritua. Sinestuta gaude, elkarlanetik bakarrik egin diezakegula aurre erronka honi. Eta norabide estrategiko konpartitu batek ekarriko duela gure ehun ekonomikoaren berpiztea. Ildo horretan, ezinbestekoa da Aiaraldean proiektu industrial berriak gauzatzea. Eskualde honek berri txar gehiegi jaso ditu azken hamarkadan. Eta berri honen beharra daukagula agerikoa da. Horregatik, EH Bildu, modu diskretoan bada ere, bere buru belarri ari da lanean berri on hoiek ahalik eta azkarren iritsi daitezen. Hori baita gure konpromisoa eta bete beharra.